Marianitoren bat hartu, ta sortzen duen afanaz. Izketan hasi, biharamunean zamaz. Damutu izan naiz ni baten bati egia esan izana. Naiz nola enuke nahi gaurrean, gaur garai hartan berriz ere murgiltzea. Zer den norbaitek pozik idatzi eta norbait alegintzea. Ilusioa diarzu eta beldur latza sentitzea. Maider bueno joe, segun kontestua, nik hori badu gala pentsatzen handizu. Nik badaukat bat baina, zuk ez dakitaizu, eta zuk zertarako erabiltzen duzu. Bartzara joateko igual pausuz pausu. Mira eta mira, ara egonka batek nola eragin dira. Bertxolari bat matu bi hauen desira. Bertxolari bat matu bi hauen desira. Bertxo eskolan ondo pasatzen goizegu, udaretan egu. Bertxo eskola daukagu.